16 years, 16 banners united over the field, where the good shepherd grieves desperate men, desperate women, divided, spreading their wings. Zerbitzuak barne, eta orduan ja emakumeak zerbitzutan aditzen direnez, egoera okertzen ari da, eta baita ere oso kezkagarria da nire ustez, erreforma laboralak ekarri dituen atzera pausuak, ez? Erreforma laboralak adibidez ahalbidetzen du administrazio publikoan kanporaketa kolektiboak eta horrela, eta administrazio publikoan emakume askok egiten dute lan. Ez dute asmatu ezta ere berdintzat jotzen diren ekonomietan ere ez da asmatu, eta ez delogo nire ustez horrek eskatzen duena da aldaketa ohituren aldaketa, pentsaera aldaketa, beste erabateko aldaketa. Aldaketa horiek nola egin, hori beste kontu da, eta gero beste erabateko antolaketa, ordutegiak aldatu, ez bakarrik etxeetara zuzendutako neurriak, baizik eta antolaketa soziala aldatu baita ere. Nik uste beharrezkoak direla eta aurrera pausu importantea izan direla, baina planak ez dute konpontzen errealitatea, hori horrela da. Gainera kontuan hartu behar da, zerbitzu horietan egindako murrizketak gero langabezian egotea enplegua galtzea da sarrera galtzea, baina da askoz gehiago, porque gizarte hauek antolatuta daude enpleguaren inguruan. Eskubideak eta ere enplegutik ateratzen dira eta prestigioa ere bai, nortasuna ere bai, eta gauza asko. Orduan, enplegua galtzea ez da bakarrik sarrera galtzea. Garra da hori da larriena, baina ez da hori bakarrik. Igual ekarri dezakete momentu batean emakume batzuk erretiratzea ere bai lan merkatutik. Langabezi prestazioetan hori dana bezala, bada langabezian daudenean orokorran baita emakumeak gutxiago babestuta egoten dira normalean, porque gutxiago kotizatu dute eta orduan langabezi prestazioak ere baxuagoak izaten dira. Eta normalean desberdintasuna da, soldate desberdintasunen oso antzekoa da. Orduan egia da gutxiago babestuta egoten direla normalean bai. Where dark soldiers are reflected the endless road, in the wailing of chimes, the empty rooms, where memories. Hori da, adibidez emakume askorekin egonda, esaten dutena da haiek ez direla inoiz jubilatzen. Osea, enplegua izan dutenak, hori daukate horrez, zerbait diru sarrera bat, baina gero, jubilatu ostean jarraitzen dute lan egiten. Eta hemen oraindik rolako argi daude etxeetan, ez? Eta etxeko ardura emakumengan erortzen da etengabe. Bere papel naturala, eta hori frankismo garaian gainera asko landu zuten hori. Osea, etxean dago, ez? Eta teoria ekonomikoan ere bai, ez? Hegemonikoan ikusten da emakumeen papera etxean, zaintza lanetan, doainik egin beharreko lan guztia, eta holan, hor dago gure eremua. Eta bestea pixkat intrusa gara. Sartu gara lan merkatuan, baina ez baldintza berdinetan ez da ezer aldatu, lan merkatua jarraitzen du bere dinamika propioa, ze malabarik ikuikoz bagenu bezala, eta barez, zaintzaz ez da bat ere kezkatzen kontrakoa baizik, osea gure errua balitz bezala, sartu gara, baina orduan, azken finean, ez denez onartu, ez da eredu aldatu, oso erreza da esatea, bueno, hauek kalera joan beharko litu, ez ere. Lana hitz egiten dugunean eta beti lotzen dugu lan merkatuarekin eta beste lako lanak, ez Mertxek esaten zuen moduan, kanpoan uzten ditugu beste lanak, ez? Eta orduan, azken finean normalean lan erreforma hauen zeharkako eragina dago beste lan horietan, ez da? Soldatari gabeko lanetan, ze azken finean ikusten da gero eta emakume gehiagok egiten dituztela eta gainera askok
soldatari gabe da soldata daukatenek etxeko langileak adibidez, oso baldintza prekariotan daude, orain lege berria onartu omen zen, orain dela urte bat apiku, baina gero ja praktikan porrota, onartzen da eta ez dago bat ere baloraturik horrelako lanik. Orduan, nik uste dut hortik hasi beharko genukela, ez da emakumeek tradizionalki egindako lan merkatuan sartu direnean ere, oso gutxi baloratuta daude eta orduan gurpila ordoa. Eta lan merkatuaren erreforma guztiekin, 84an hasi ziren lan erreformak, gaur egun arte, gero eta prekaritate handiagoa. Etxeko langileen elkartek esaten dutena da alde batetik arinegi egin zela, haiekin kontatu barik egin zela, eta gero soepe laburrak eta informaziorik gabe. Modelo diferenteak merkatuan, egoera diferenteak merkatuan gero baldintzatzen du hortik eratortzen diren gauza guztiak, eta are gehiago pentsioetan eta hartzen ari diren neurri berriak, erreformak eta ere, ez dira guztion kalterako dira, eta emakumeen kasuan igual bereziki esango nuke, ez dakit, luzatzen badira urteak, kotizatu behar diren urteak, pentsioa edo erretiroa kobratu ahal izateko eta kontuan eukita emakumeen karrerak diferenteak izaten direla, seguru asko kaltea handiagoa eragingo dira.